Ume nintzela lasai, azken ebilen alai, urte asko joan dira, espero baino lehen, heldua izan behar naiz, abokatu edo apaiz, mediku irakasle, enak bezalaxe. Ez dut izan nahi gizartean joku, zuk onartu zain nian alboratu, pentsatzen dut maiz ez dut erantzunik, galbidean falta norabide honi. Tazenak igorritan, bizirauten zenbatan, hipoteka mentalan, ordaindu ezin da, baina kantari banaiz, egan egiteko gai, irribarrea lagun. Ez dut izan nahi gizartean joku, zuk onartu zain nian alboratu, galdetzen dut maiz ez dut erantzunik, galbidean falta norabide honi. Hemen norberak